Thank you so much and it's absolutely Eskerrik asko. Zoragarria da gaur hemen egotea zuekin guztiekin. Lehenik eta behin mila esker antolatzailei, bi egun bikain izan ditugulako, parte hartze zoragarriak eta gainera ohera handi bada azken ekarpenanik egitea. Pozpozik nago eta oso pozik nago hemen nagoelako zuen aurrean. Uste du Donostiara etortzeko egin dudan ahalegina, bidean ahalegina eta katarro harrapatzea egazkina, bueno, merezi izan du. Barkatu nire ahotsagatik noski. Ekitateaz eta inklusioaz hitz egingo dut. Hori baita oinarri unibertsala eta horren gainean eraikitzen da EFTP. Bai, oso izenburu luzea da, kontziente naiz, badakit orain zuen eta deskantzatzeko gogoaren artean tartekatzen naizela. Gainera gazteen ondoren etorri naiz. Eta gazte hitz egin digute inklusioaz eta beste hainbat gairi buruz, beraz oso zaila izango da zuen arreta erakartzea, badakit. Baina mila esker gaztei, zuen ekarpenagatik oso ondo egin duzuen eta nik ezingo nukeen egin zura dinen. Nire hitzaldian hiru elementu landuko ditut. Lehenik eta behin gauza batzuk partekatu nahi ditut zuekin eta gero gainera eskari bat egin nahi dizuet. Hau da, hiru elementu landuko ditut. EFTP ekosistema, EFTP ingelesaren ekosistemaren izan duen esperientzia. Gaur egun Erresuma Batuan dugun paisai ekonomikoa eta baita ere zer egina duen aurren pobrezian. Eta baita ere gogoeta egingo dut ekitatearen inguruan, inklusioa Ingalaterran eta baita ere ze eginkizun funtsezkoak duen EFTPek horri aurre egiteko. Egia esan, zoragarria izan da islari egintzutea. Ze hemen aipatu diren gaiak saioetan oso lerrokatuta daude, nik zuei kontatu nahi dizuedan horrekin. Gainera esan nahi dizuet, asko interesatu zaidala Denis Amioten ekarpena. Atzo arratzaldean ekitateaz eta inklusioaz hitz egin zigunean. Nire asmoa ez da ark esandakoa errepikatzea, baizik eta haietan oinarritzea ikuspegi pertsonal batetik eta zuekin guztiekin partekatzea Erresuma Batuko esperientzia eta beterez aukera ditugun EFTP globalarentzat. Gainera bat nator Denisek egindako iruzkinekin. Hau da, pandemiak ze eragin izan duen desberdinkeriak agerien usteko momentuan eta baita ere inpaktua izan duen buru osasunean. Sekula ez duguneko egingo oztopo guztiak gainditzeko inklusioan eta niztasunean. Mila esker baita ere gazteen ahotsari buruz egin den saio bikaina. Seguru nago mundu guztiak areto honetan gazteen babesleak garela eta profesionalak garen aldetik gazteen ahotsak entzutea segurtatu egiten du beren parte hartze aktiboa eta parte hartzea beraiei axola zaizkien gauzetan eta hori guztia dago erdian. Hemen izan diren gazteak, ni ahots horren zalea naiz eta zorionak beraz denoi. Nik hezkuntzan eta prestakuntzan izan dudan historiari dagokionez, bigarren hezkuntzako eta lehen hezkuntzako zuzendaritza batzuetan izan naiz. Eta urteak daramat goi mailako hezkuntza babesten. Hainbat institututan, 20 urtean zehar, eta nire eginkizuna izan da urte horietan, estrategiak errebisatzea, esate baterako, martxan jartzeko ikasketa planak. Berriki, Luminate talde, hezkuntza taldearen, zuzendaritza batzordeko kide izan naiz. Hau da, eskola eta institutu eta goi mailako hezkuntzen familia, eskola familia bat. Eta nire privilegioa izan da baita ere antolakuntza bikain baten buru izatekoa. Hau da, eskolen elkarte nazional baten buru. Eta Ingalaterren ahotsa da goi mailako hezkuntzarentzat eta gainera irabazi asmorik gabeko erakunde bada. Eta bere zuzendari ejecutibaren gidaritzapean David Hughes da jadanik ezagutzen duna lan egin dute, gainera prestu beti ere beren baliabideak emateko ikaslei eta baita ere
aldaketa politikoak bultzatzeko goi mailako hezkuntza aurrera egin dezan eta aitortua izan dadin. David ados egongo da nirekin. Eguneroko erronka ere bada. Hemen be elkartean institutuen elkarteen taldea hemen dugu baita ere. Eta horri esker EFTP-ren ahotsa eragingarria izango da. Hori izan da azken bi urtetan. Berriki tokiko gobernuan egon ondoren Durham Unibertsitateko errektore orde izendatu ninduten. Eta hori oso garrantzitsua iruditzen zait. Ekitatea, inklusioa, oso alderdi garrantzitsuak dira. Kultur aldaketa. Eta baita ere, elite unibertsitate honen lana ere garrantzitsua da. Gutxiengoko komunitateko kideen parte hartzea bultzatzeko. Eta hainbesteko bantaiak ez dituztenak gure artean hartzeko. Hau, Ingalaterrako hezkuntza eta prakustza ekosistema di begiratu zein dezakegu. Eta baita ere, horretarako erabiliko dut nik izan dudan esperientzia. Ze hori da ezagutzen dudana. Eta aurreko saioak entzun ondoren, uste dut honek oihartzunak izango dituela zuen esperientzietan eta beste herrialde batzuetan ere bai. Nire konpromisoaren motor nagusia lan honetan da justizia sozialaren alde sentitzen dudan grina. Eta baita ere hezkuntzak duen eginkizuna eta inzuzen ere lanbide heziketak eta tekniko eta profesionalak duen garrantzia jendeak bere potentziala iritsi dezan eta baita ere positiboki eran oihartzuna izateko beren bizitzen familian eta beren komunitatetan. Ikus dezagun orain zein den EFTP-ren ingurune ekonomiko eta soziala Erresuma Batuan. Historikoki Erresuma Batuan lanaren produktibitatea hazi eginda 1,2 urtero. Baina 2008-2009 atzeraldia errotu eginda. 2009 Erresuma Batua laugarren herrialde zen G7-aren barruan. Beti ere KPI-aren indize kontutan hartuz. Eta beraz ematen du Alemania eta Frantziako gure kideek behar ostegun arratzaldean lanari uzten diotela eta tarta bajatea joaten daitezkela hemen Playa de la Conchan, Kontxako hondartzan, eta guk Ingalaterran lanean egon behar dugu ostira larratzaldera arte. Gure lehen te kikararekin, baina hori txentetan ari nintzen. Arazo hau gainetu egin behar dugu. Brexitak 1,4 impactua izango du ikapen. Impactuaren impactua baino gehiago. Eta gainera ekarri egingo du bizi kostuare handitzea. Eta gainera Erresuma Batuko ekonomiak berreskuratu dezake bere bura pandemitik, baina askoz ere motelago, bere inguruko herrialdeak baino motelago. Estatistika Nazionalaren bulegoren arabera 2,4 trilioi libera da jadanik zorreta sartu da Erresuma Batua. Eta 2,4 trilioi libera ere 186,2 barne produktu gordinan. Eta 1,760 mailetara iristen ari da. Eta zorrau etorkizuneko belaunaldia jasango dute baita nire seme alabek ere bai. Beraz, 3,9 milioi aur pobreak dira. Hau da, aurren 127 pobrezia egoeran daude. Eta pentsatu, 20 aur daudela engela batean. Ba, horietatik 8 pobrezian biziko dira. Eta jakina baditugu elikagai bankuak hiri eta herri guztietan. Munduko 6. ekonomia handiarentzat hau benetan lotxagarria izan beharko luke. Familia elebakarretan bizi diren aurren 49% pobrezian bizi dira. Eta talde gutxiengo talde etnikoak dute arrisku gehiago pobrezian erortzeko. Erresuma Batuko gobernuak murriztu egin ditu bere prestazio sistema kredituen bitartez hain zuzen ere lana benetan errentagarria izan dadin. Baina, errealitatea da, lanak jadanik ez duenla bide bat eskaintzen pobreziak ateratzeko Erresuma Batuan.
aurren euneko, pobrezian bizi den aurren euneko 75a, etxe batean bizi dira non pertsona batek jadanik lana duen. Argi dago, hazi ahal izateko, norbanako bakoitzak hiru mailako kualifikazioa izan behar du aurrera egiteko eta pixka bat, soldata minimo baino pixka bat gehiago irabazteko. Baita ere pandemiaren oihartzunak Erresuma Batuan, oraindiken ez dira egia bihurtu. Nik esan dudan esperientziaren arabera, tokiko gobernuan lan eginda, erakutsi dit pobreziak eta desberdintakeria lehen existitzen zena sakondu egin direla eta zabaldu egin dela Erresuma Batuan. Komunitate pobreenetan. Eta gainera pobreziak ez duela azalaren kolorea respetatzen. Inflazioa handitzeak ere bultzatu egiten ditu aurrekontu, etxetako aurrekontuak pobreziaren mugaren jurista gero eta gehiago gertatzen da hori. Beraz, pentsa dezagun lanean eta ezkuntzan. 6.000 bat lagun Erresuma Batuan, 50 urtetik gora, lehen lan mundua utzi ahal izan dute, aitortzen dutelako konturatu direla bizitza oso motza dela. Eta noski, horrek hori erakutsi dugu pandemiak, eta gazteenak direla, eta lan postu bat dutenak bere buruari galdetzen diote. Nola enplegatzaileek eta nola enpresak lagunduko dieten oreka hobea izaten etxeko bizitzaren eta lanaren artean, eta enplegatzaileen eta enplegatuen arteko tentsioak sortzen ari dira gerota gehiago etxeko lanarekin eta lan hibridoarekin, gerota funtsezkoagoa dena lana eta bizitza kontziliatzeko. Atzo Mary Faraonek esaten zuen munduaren ikuskera asko daudela, Amerik gogo eta egiten zuen adirazteko munduaren esperientziak azken bi urteetan nola nahasi duen azpiegiturak eta baita ere EFTP-ko puntu nagusiak. Eta egia esan iritzi positiboak eman ziren adibidez azaltzeko, nola EFTP-ek aldatu zitekeen eta berritu zezaken bere burua garrantzitsua izateko ikasleentzat eta enpresa burutza sustatzeko. Eta hori egia da Erresuma Batuan ere bai. Baina Erresuma Batuan arazo sistemikoak ditugu hezkuntzan, kulturan, klasei dagokionez eta baita ere etniei dagokionez, eta horre guztiak eragina du eta forma ematen ditu gure esperientziei eta mugatu egiten dituzte gure aukerak. Inpaktu negatiboak baldin baditu gazteen emaitzetan. Asiar beltzak direnak eta bere askoz ere okerra hojar duten dute berekideak baino, eta gizonezko pobre, komitate pobretako gizonezkoek ere hezkuntza utzi egiten dute, bertan bera uzten dute, garaia baino lehenago. Eta horrek arazoak sortzen ditu arlo askotan. Eta naiz eta eman gobernuak arrazikeria instituzionala ukatu egiten duela gure erakundeetan, beste kasu batzuetan, ezaket ezagutzen dituzuen, bueno, Yorkshire County Cricket Club en kasu ezaket ezagutzen duzuen. Eta horri buruz asko hitz egin da. Eta hain zuzen ere prentsan agertu da Asiako cricket jokalari baten kontra jardun dutelako, eta baita ere katxeo selektiboak egiten dira emakume beltzen artean, poliziaren aldetik. Eta hori guztia titularretan agertzen da. Alde batetikan, arrazakeria instituzionala aukatu egiten da, baina guk gure esperientzian ikusten duguna da zerbait guztiz bestelakoa. Eta soa garrantzitsua da hori guztia partekatzea. Gero gainera konturatu behar dugu, Erresuma Batuko biztanleen erdia baina gehiago ez dela unibertsitatera joango. Eta noski Durkheimera ez dira etorriko, baina Britainiar ekonomiak behar du hezkuntza teknikoa eta profesionala. Aurre egin nahi badio Brexitaren ondorioari, pandemiari eta baiteare bizitzaren kostuaren krisiari. Ekonomiak hazi egin behar du eta produktibitateak hobetu egin behar du. Zerantzarik gabe aukera paregabea da Ingalaterrentzat hezkuntza tekniko eta bokazionala bultzatzeko. Baina lehen esan dudan bezala, sektorea ez da sekula hain modu positiboan agertzen titularretan, unibertsitateak eta eskolak egiten duten bezala, horrek aldatu egin behar du. David eta bere lankideak horretan ari dira lanean, hori aldatu dadin. Denok elkarrekin lan egin behar dugu, estrategia
sendoak ditugula eta elkar laguntzen diogula gure ikusgaitasuna handitzeko gure gobernuen aurrean. Zergatik da garrantzitsua ekitatea eta inklusioa EFTP-ren testu inguruan? Hori txekaldetzen dio nire buruari. Eta hori erantzuteko, ba, konturatzen naiz, ekitatea eta inklusioak gauza desberdinak izan daitezkela jende desberdinaren zat. Eta ekitatearen ikuspegiak eta inklusioaren ekitateak desberdina dela herri batetik bestera, baina esan dezaket, erresuma batuan, ekonomi maila, makroekonomikoan, ezin du ikuspegi estua izan herri alderen eraikuntzaren barruan, eta baliabideak eta talentuak ere ez nituela bakarri bere gizartearen parte baten talentuak eta baliabideak ere bili besteena erabili gabe. Ez, hori ezinezkoa da. Enplegatzaileak Ingalaterran esaten dudan bezala, eta Davidek ere esan duen bezala, borrokan ari dira langile kualifikatuak aurkitzeko gaur egun. Beraz, Erresuma Batuaren ekonomiaren arrakasta datorren 8 urtean, 2030 urtea arte horren mende dago. Hau da, garatu egin behar da ikuspegi inklusiboago bat. Hau da, gizartearen parte guztietara iritsiko dena, eta komunitate guztietara iritsiko dena, kontutan hartu gabe zein den bere jatorria. Eta hemen, EFTP ematen duten erakundeek inpaktu handia izan dezakete. Lagundu dezakegu ekitatea eta inklusioa bultzatzen, lagundu dezakegu baita ere gaitasunak garatzen, hori dena egiteko, baina gainera, enplegatzaileen elkarte lagundu diezaieko behar duten kultura hori garatzen, langile kualifikatuak erakarri eta haiei eusteko kontutan hartu gabe ze jatorritatik datozen, eta lehen esan dugun bezala, horrela, asko zere sustraituagoak sentuko dira beren erakundeetan. Eta etengabe oinarritzea ekitatean eta inklusioan lagundu egiten die EFTP-ko erakundei emaitza hobeak izaten bere ikasleetan. Eta estrategiak bultzatu badira parte hartzea eta sarbidea handitzeko eta ikaslei laguntzeko edo ulertarazteko benetan nonbaitekoak dela. Eta berdin duela zein den bere jatorriko herrialdea edo komunitatea. Egia esan, uste dut arrazoizkoa dela enpresaren ikuspegitik, baina baita ere pertsonak tratatzen aldetik eta horrek aldaketa kulturala handia ekarriko du. Eta are gehiago EFTP-ak gainera gaitu egiten ditu norbanokoak, baina baita ere beren komunitateak eta familiak, noski ekitatea, diversitatea eta inklusioak bakarrik ez dute bermatuko besterik gabe goi mailako jardun bat egongo dela. Askotan hitz egiten dut horri buruz liderazkoarekin. Liderazgoa ere funtsezkoa da, baina behar dugu lidergo bat baliatu alizateko pertsona hoien talentua. Eta gainera nolabait egokitzeko eta talde bat sortzeko babes gisa. Hau da, hemen kontua ez da bakarrik arazoa konpontzea. Baizik eta ikasleen emaitzak benetan hobetzea eta denok elkarrekin lan egitea hori horrela izan dadin. Badakigu hezkuntzak helburu ekonomiko eta soziala duela liberean eta balioetan oinarrituta dagoela. Gutako askok oso ondo odo dakigu. Ze hori oinarrituta dago gure balioekin. Hau da, nolakoak garen eta ze diferentzia markatu nahi dugun gure ikasleen bizitzetan. Beraz, ez da hemen kontua bakarrik ikaslei laguntzea ikasturte bat bukatzen, baizik eta lagundu behar diegun ere gizaki bikainak izaten, beren buruak loratzen beren bizitzetan eta guren erakundeak inklusiboak egiten bat ditugu, lan hori hobeto egingo dugu gure ikasleentzat. Utzi da zue 17 urteko mutiko baten kontakizun baten berri ematea, Galaterran. Berbada gehiagiari nahi zitze egiten. 17 urteko mutiko bat, Ingalaterran. Bere bi anaia zaharragoak, eskola berean, instituto berean ikasten zuten, eta batxilergoa gainditua zuten oso nota bikainekin eta unibertsitatera joan ziren, ba, zientzian eta medikuntzan graduat lortzeko. Gazte honi, 17 urteko honi, asko kostatu zitzaion eskolara joatea, eta bakarreka gainditu egin zuen bigarren maila bat. Baina gazte honek erabaki zuen eskolan geldituko zela, bere hirugarren maila hori lortzeko, eta hori
akats handia izan zen ondorioz, bere emaitzak lotakoragoak ziren, eta are eta nota okerragoak ateratzen zituen, eta bere autoestimua eta bere konfiantza gutxitu egin ziren, erori eta erori egin ziren, eta azkenean etzen goizean jaikitzeko gai eta dutxatzeko gai. Bere anaiekin eta lagunekin zuen harremana ondatu egin zen, eta gurasoekin ere etengabe deitzen zieten eskolatik, esateko bere jokabidea eskolan gero eta okerragoa zela. Esatera, iritsi zen, ez zuela zertarako balio eta ez zuela inolako baliorik. Azkenean eskola utzi zuen, eta aprentiz gisa hasi zen Tokiko Unibertsitatean, informazio teknologietan, informatikan. Eta hasieran gustatu egin zitzaion ikastaroa, eta tutoreak ez zuen harremanak, ona zen, tratatzen zuen, heldua balitz bezala, eta ez mutiko aur bat balitz bezala. Harreman hori oso garrantzitsua izan zen. Eta azkenean, enplegatzaile horren ekarpena egokia izan zen, eta horrela beste ikasketa batzuk egin ahal izan zituen, eta horrela hasi zen azten bere burua garatzen eta aurrera egiten. Bi urte geroago, bere aprentizko hori gainditu zuen, oso nota bikainekin eta gainera erreferentzia bikainekin eman zizkien. Horren, 20 urte ditu, mutikonek, eta goi mailako aprentiz ikasketak egiten ari da, zibersegurtasunean beti ere, Erresuma Batuko osasun zerbitzuaren barruan bere autoestimua berreskuratu du, bere konfiantza berreskuratu du eta hasi da bere osasuna zaintzen. Goiz jaikitzen da, lasterka egiten du eta beste kirol batzuk ere jokatzen ditu. Eta orain neska zora gero bat ezagutu du eta neska badu. Orain bere mundua oso desberdina da, positiboa da, arro sentitzen da bere lorpenez eta sentitzen du gainera bere anaiak bezala egin duela. Zergatik kontatzen dizuet historioa? Bueno, atzo norbaitek galdetu zigun, ze aholku eman diezu aiek gu guraso bezala gure seme alabei? Bueno, ba, mutiko hau adibidez, hau da nire semea da. Horregatik kontatzen dizuet. I'll make sure he knows you applauded him when I go home. Eta esango diot etxalotu duzuela. Bueno, bere jaso zuen aholkua. Izan zen, bueno, joan zedila nunbaitea, bere burua, bere autoestimoa, bere eskuratzera, bere buruaz gehiak kezkatuko zien leku batera, eta ez bere notaz bakarrik. Beraz eskolatik atera zen, eta tutoroien laguntzarekin lortu zuen aurrera egitea. Mil eskertxal horregatik, baina nik kezkatzen hauena da, batez ere, gazte horiek ikusten ditudanean, giro laguntzarik ez duten giro batzuetatik datozen aurrak ikusten ditudanean, eta ikusten ditu guraso batzuk ez daketela nola lagundu bere seme alabei, nola orientatu bere seme alabak, nola lagundu erabaki onenak hartzen. Eta ez zan bakarrik bere haren erabakia izan, baizik eta nik lagundu nion nire semeari ulertzen aurrean zuena, aholkuak eman izkion, horrela berak erabaki hori hartzezan. Erresuma Batuan eta uste du beste leku batuetan egiten dela. Hau da, askoz gehiago egin behar dugu hezkuntza eta aholkularitza emateko zentzu honetan eta gazteek uler dezaten zer duten inguruan eta horren. Nik esango nuke Erresuma Batuetan etengabeko ikaskuntzako erakundeek urrats sendoak eman dituztela zentzu honetan eta iraganean nahikoa zen esatea, bai, noski, goi mailako hezkuntzako langileek islatu beharko lukete komunitateko eta langileko aniztasuna. Baina orain ikusten duguna da, ekintza pertsonal positibo bat dagoela erakunde horietako liderren aldetik. Eta zintzotasun benetako bat, ikusteko zintzuk diren erronkak eta nola lagin behar den elkarrekin soluzioak aurkitzeko. Eta elkarrezketa horiek batzutan ez dira bat erosoak. Ze batzuetan lider horiek beren ahultasunak erakutsi behar dituzte, eta gainera entzunit behar dute bere ikasleen eta bere langileen esperientzia horiek, beraik bizitakoa. Beraz, ekitateak laguntzen digu gure indarguneak bultzatzen eraikitzen, eta institutuak gero eta garrantzitsuagoak dira beren tokiko inguruneetan. Eta liderren eginkizuna erakunde hauetan bihurtzen ari da lidergo sistema bat, jokatu egiten duena
antolakuntzaren barne mugen barruan, baina baita ere beste erakunde batzuetan, tokiko gobernuetara, enpresetara, tokiko poliziara edo osasun emaileen gana, horretzailean gana. Zubiak eraiki gatazka konpundu eta lehiakide gaia ganditzea ere beste EFTP hornitzaile batzukin, tokiko bazkidekin, sozioekin lan egitea eta komunitatekin batera lan egitea. Hau da, ez egin gauzak komunitate hoientzat bakarrik. Hau da, nazioarteko lankidetza adibide bikain bat eskaini zigun hain zuzen ere atzo Roger Ramsamik. Aipatu zuenean zelan egiten zuen ganako 10 emakume gazterekin prestakuntza ematen zien eguzki energia erabiltzeko eta horrela beren prestakuntza bultzatzeko. Eta Davidek lan egiten duen The Association of College horretan lanean ari dira ekitatea eta inklusioa sartzeko Ingalaterran eta jadanik entzun dugu ere ze urduritasun duten lider hoiek kezkatuta baitaute ea beraien estrategiak ekitate eta inklusioan gaizki ote doazen, ze batzutan konfiantza falta zaie zenbaitetan agenda hori aurrera eramateko. Beraz lagundu egin behar diegu, konfiantza eman behar diegu, baina baita ere era berean belaunaldi bat berri bat dugu liderren artean konfiantza handiagoa dutenak eta eroso sentitzen direnak diferentziarekin eta ikuspegi desberdinekin eta behar bada ikuspegi berritzaileago batzuk aplikatzen ari direnak egitatean eta inklusioan eta horrela gauza desberdinak lortzeko prest. Naiz eta ez funtzionatu baina badakite aurrera eta ekin egin behar dutela eta beste erakunde batzuekin aurrera lan hori dena zabaltzen ari da. Langileen eta zuzendarien garapen pertsona bultzatzeko eta baitera administrazio kontseiluetako kiden lana hobetzeko. Aitortu ze eginkizun garrantzitsua duen administrazio kontseilu batek gobernantza egokia emateko orduan eta baita ere motivazioa eskaintzean zuzendarientzat eta baita ere bere langileen lana dibertsifikatzeko eta kontseiluarena ere. Naiz eta ulertzen dudan noski hasi naiz titular handiekin, erresuma batuei buruz, eta bereziki EFTP-ren lanari buruz. Ni optimista naiz EFTP-aren lanaren inguruan. Eta uste dut ekarpen handia egin dezakegula pandemiatik ateratzeko eta gainera bizi kostuaren krisitik ateratzeko. Zati batean noski, zenik ez dut ikusten beste aukerarik dugunek, ze izan behar dugu, inklusiboagoak eta gainera ekitatea bultzatu behar dugu berdintasuna, baina baita ere EFPT-en fede handia dut, historikoki beti hor egon baita EFPT-a alik eta lan gehiena egiten, alik eta ikaskuntza eta hezkuntza ingurune honea nahezkentzea bere ikasleentzat eta horrela arrakasta pertsonala eta profesionala izan dezaten. Hezkuntza da. If Malcolm X is right, then this conference has discussed arrazoi badu eta konferentzia honetan gai garrantzitsuak tratatu baditugu adibidez etorkizuna eta FTP-rentzako aukenak ekitatea eta inklusioa, emigrazioa eta jasangarritasuna gazteen ahotsa bali hoiek dira lurralde egokia hori da, hoiek dira ideia egokiak. Eta pandemia ondoren une garrantzitsu bat markatzen digu, ezin gara geratu geldirik. Beraz, zoragarria dago hemen egotea guztiok elkarrekin, gai garrantzitsu ez eztabaidatzeko FTP-ari dagokionez. Esan dizuet lehenago zeozer eskatuko nizuela. Gauza da, hainbat galdera egingo dizkizuela, ez da ezer gehiago. Galdera hau nahi dizuet planteatu guzti hoi, hemen zaudeten hoi. Zer aldatuko duzu zure inguruan? Hemendikan berriz biltzen garen arte zuek guztiak zarete liderrak, lidergoa ez da jerarkia kontu bat, ez da erakundu baten barruan dagoen jerarkia bat. Benetako liderrek eragina dute eta kaxutu egiten duten forma ematen diote aldaketari eta beren gain hartzen dute gauza horiek egia bilakatzeko erantzukizuna lider zareten aldetik
Deialdi bat egin nahi dizuet, mesedez, ekin jarri lanean. Gaur afaltzen ari zaretela eta etxera bueltatzen ari zaretela, zer konpromiso pertsonal hartuko dituzue, zer konpromiso eramango dituzue zuen erakundeetara ekitate eta inklusio arloan benetako aldaketa bat egiteko? Norekin jarriko zarete harremanetan, tokian-tokian edo nazioarte mailan, ikasteko, garatzeko eta praktikan jartzeko, eta nola lortuko duzue ekitatea eta inklusioa zuen erakundeetako erdigunea izatea, errealitate berri bat sortzeko, FTPa gero eta inklusioa boagoa izan dadin zuen languneetan. Horretarako, Enrique, elkarrizketa batzu jarri behar ditugu abian, eta ekintza plan bat jarri behar da abian, eta hezkuntza ekosistema batzuk sortu behar dira, non pertsona guztiek jasoko duten babes haien jatorria edozein dela ere, pertsona haiek gero besteekin konprometitzen jakin dezaten, gero eta mundu konplexu eta anitz batean. Iritsi da EFTParen garaia. Goazen aldaketari heltzera, goazen gauzak aldatzera eta ekitate eta inklusio printzipioak abian jartzera gure erakundeetan eta elkarrekin lan egitera eta elkar desafiatzera oztopo sistemikoak gainditzeko, benetako aurrera bidea, guztion aurrera bidea oztopatzen duten traba horiek gainditzeko. Benetan pozik nago aurrean dugun bidearekin eta guztioi opadizuet benetako arrakasta. Zoragarria izan da zuetako asko ezagutzea azken egun hauetan. Eskerrik asko nire ekarpen hauek entzuteagatik, ondo pasa izana espero dut eta itzul zaite.